Zemuz? Ondo. Bueno, kaixo, eguerdion guztioi, Baina Turriendesekin prentsaurreko astera goaz. Gaur kazetari berezia ditugu, kazetari gazteak. Orduan, txanda eskatzeko, esku altxa eta hitza emango dizuet. Baina hasiko da. Venga, horretzen, zu. Zein izan da zure goliko ona? Bueno, egia esan asko ez ditu sartu, baina nik uste berezina da San Mameseko izan zala semifinaletan. 0-1 irabazi genula eta bueno, nik uste izan zala berezina. Zein da zurekin jolastu duen jokalari hobena Realean? Bueno, egia da suerte asko ukietela, ze Realak sartu nintzenen lehenengo taldeen jokalari oso ona asko zeren eta bueno, asko hauzket elegitzeko, baina nik uste David Silvakin o Mikel Oyarzabal horietako bikin gehitzen naizela, ze bueno, gaina bik izan die munduko txapeltonak, asik hori bikin gehitzen naiz. Eta ze jokalari da onena zure kontra jolastu dena? Bueno, netzat nire posizioko bat hartuko nuke, eta egia esan gehiena gustatu zaitana Luka Modric izan da. Nola ospatu zenun zure lehenengo gola Realakin? Bueno, egia esan lehenengo gola sartzea Realakin oso berezia izan zen, eta egia esan garrasika eta taldeekin eta familioekin ospatu nuen bai. Zein zan zure txikitako idoloa? Egia esan Xavi Prieto, Xabi Alonso eta gero baita Andres Iniesta, hiru horiek. Zer taldekiderekin pasatzen dezu denbora gehien? Bueno, egia esan danakin, baina batez esango nuke Ander Barrenekin. Badako txurritualik partidua baino lehenago? Bai, zelaia sartu aurretikan lehenengo eskubikoan gehien sartzen naiz, eta gero tatuaje hau musu emateio tatuaje. Zein izan da gehien kostatu jatzuna defenditzen? Luka Modric esango nuke, baina baita Pedri baita bere kontra jolastu etenen asko moitzen da eta korri asko egiten du eta bere atzetik korri asko egin dut. Zer gustatzen zaizu egitea zure denbora libre? Bueno, egia esan bardu asko sartu ditugula hemen, baina gero nire neskakin bitxak hor dauzke baita, paseatza jutea Donostitik, gero ere bai behasaina jutea gurasokin eta lagunekin egotea eta gero baita etxeen lasai egotea baita. Zer jokalari gustatuko zitzaizun zurekin Realian jolastea? Nik uste Messikin, ez? Azkenen dana munduko gena da netzat eta berekin jolastea berezia izango zen. Horrezkena? Zein da zure ametsa betetzea? Ametsa neukena Realakin titulu bat irabaztea zen, eta lehen urten ametsoi bete nun, eta guain beste ametsua beste titulu bat irabaztea izango zen baita Realakin. Oso, dago, gehiago? Ondo horrela? Bai? Zer iruditu zaizue? Ondo? Bai? Eta zuri? Earki. Asko zu, Oso ondo.